Bueno, esan bezala, Juan Mari, guan dela 6 urte pasatu ja, eh? 6 urte terri, ezke hostigan bat-bat egilea eroiziok, bixiat. Eta besta atzu izuitu. Ba, orduan etorre ginean, arozen atarrak ginean orduan ebai, baina iruan aita lengusu bat. Eta banda tradizionalan ingen unalako saio txiki bat. Eta guangotik an, ba, beste formato bat. Formatu honen kulpablia anatzen duen zauztar batei, batek daka kulpa. Santzion, zue giroan aia aktore, bertan iten dute saio bat taberna batin, euskalduna izena duna, eta, bueno, zuek torri bertzute, ingo zute zeo zerta, jodi urte bat, eta beste bat, eta beste bat, eta beti atzetzen, eta azken inin berri izan du genuen. Eta, bueno, zeo zerrin berko dugu, eta ez genak ikun zerrin, eta betiko, ba, iba, ni gitarrakin joko, eta, ba, ze ingo dugu, denbo gutxi dakagu, bueno, betiko kanta joko txeko, bineo bestera batea. Denak bakigu, baina denak txistula jaga, iruak txistula jaga, eta horren, bai, betiko kantak netzako arraxa, porque ni betikoa jotzut, bueno, hoik ikasin berezan dute pixkat. Mino pixkat, eh? Askoek ez. Bueno, eta hasiga hartzai doinu batukin, aita Donostia jasotako, eta Olaizola autoria Hernanikua, por cierto, Olaizola abizena, hemendikan sortua dela, ez dakit badakizuten, Oiartzunen sortutako abizena, Olaizola. Ba, Jose Olaizola Hernanikua, Donostian organista izan zena beak intzun moldak eta polit bat, eta bi doinuik lotua zindugu lehen da biziko saioa. Eta, bueno, bigarrena dantza bat izango da. Uztai dantza, uztai handi dantza, hobeto esateko, eta hasiera kontra dantza bat bezala, eta bigarren zatia zortzikoa. Ea ber gustatzen zaizuten.
Eskerrik asko. Bueno, eta jarraian joko dugu doinu bat, eta nik uste doinu horrekin presentatuko gala pixkat gu hiruazeingan nondik helduan eta zergatik gauden hemen. Eta zuek animatzen bazazte, ia. Bai. Jo ingo dugu, da, a ber, presentatzen gan. Eskerrik asko. Bueno. Eta hauan alderdi serioa pasako ga albaldin bada. Joko dugu Lebaske izena duen pieza bat. Irratian bastantetan hartzen dute eta Radio 3 haitzen duenak berzio orkestal bat badola esan daute. Eta hau dia 18. mendin, bueno, hau Marin Mare autore famoso batena da eta beak jotzen zuten biolinekin hango tambolina imitatuz eta aita Donostiak bilatu zituen eta arkitu Donostiko ez Pariseko artxibo batin Lebaske hau eta ondoren datorren La Bizkaien eta 18. mendeko piezak dira eta biolinekin jotzen zituzten, txistulaiak imitatuz, bueno, guk ingo duguna da, ja, bersio originalan. Lebask eta Lebizkaien. Thank you.
Eskerrik asko. Mezortzigarren mendia aitatu dugu eta aurten ospatzen da Oiartzunen, ba 18. mendin jaiotako Oiartzuar euskal literaturan Oiartzuar oso garrantzitsua izan du zen aita Mendiburun mendeurrena hirugarren jaio zenan hirugarren mendeurrena. Aita Mendiburu eta Juan Txejoko dugu hau izango da bigarren mendeurrenan, ondela 100 urte. Ez, barkatu. Ez, eriotzan mendeurrenan Antonio Arzak garai hortan aldizkari, nola zen aldizkaria? Ba, nahi baldo. Intzuten kanta bat, zortziko bat, aita Mendibururi dedikatu zioten, eta kantatu zuten uan Kalindon, zein menoi hartzorra balin bazozte, bastante batzu badi, eh? Kalin badoa estatua bat, guandela gutxi kendu jote burutik antzea bat, sexto bat, bat graziosen bat, jarri zion. Eta guan eko txukuna do, belarrak ez, belarrak pixkata zidia, ajuntamentu izan berko da mozteko. Eta bere hirugarren mende hurrenan, bajoko dugu bere omenez sortu zen zortziko bat, xaniste banetan, meza nausia bukatzeko kantatzen dena, beste alde batetik. Antonio Arzakek sortutako mendibururi zortzikoa. Bueno, eskerrik asko. Bueltak ematen nahi naz, mio, oan digena zakortzen, revista horrek nola izena zun. Euskal Herriaren alde, bai jauna, ondo, ondo, puntualizazioa, bian osaba bian. Eta, hasi ga, 18. mendikin, Oiartzuar bat lotu dugu 18. mendikin, eta oan, aitzaki horrekin beste Oiartzuar baten pieza bat joko dugu. Hain zuzen, Donibane izena duna. Ba, pieza honek lortu zuen Bizkaiko aurrezki kutxaren dantza berrian lehendabiziko saria. Juanito Oñatibia eta Zaiga, beak sortu zuen doinua eta dantza, beak sortu zituen Oiartzunen Lartaun Abesbatza, eta baita ere Txistulaian, Lartaun Txistulaian taldea, ja berroi urte minogei badia.
Eta beak sortutako dantza honen musika joko dugu. Dantza, pues ez gatrebitzen. Esto lekuik eta ezinin. Beste lehengo geroke, eh? Doni baneba. Bueno, ya denak esnatuga, eh? Azkeneko nota horrekin. Bien. Ba, jarraian joko dugu pieza bat oso ezaguna txistulaien artin, eta be sortzaile izan duzen Eduardo Gorosarri, izan zela Euskal Herriko txistulari elkartia sortu zenin, eukizun lendabiziko lendakaria. Bea organista hundiba zen, Begoñako organista, naiz eta Eskoriatzen jaioa izan, eta bere atxea txistulaia zen. Eta hartuzun doño bat oso ezauna, idiarena, eta intzikun bariazio batzuk, ba, egoigarren mendin oso ezauna gindina txistulaian artin, eta bere komplikazioa ekartzen dutenak. Eta, bueno, ba, idiarena. Thank you.
Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta orain gatozen berriz ere alderdi xeri jura. Aipatu duleno Juanito Oñati bia, Oiartzuarra. Erbesteratu izan zena, berriz etorri zenin koruak eta txistulaiak eta euskal kulturan orokorrin lan ikaragarri intzuna. Eta aitako bat izan zen jarraian joko dugun doinua. Bere helburua zen, herrian, sortzia, dantza bat, ba, euskal herri guztian dantzatuko zena. Eta beha saiakera bat intzun, eta izena jarri zion, herri dantza. Eta hoxe joko dugu. Eta bado momento bat, ba, zuen laguntza berko duguna, zenbait txalukin, eta hemen bi apopiloik markatuko zituzte. Porque hemen argi gehatzen nahi dena da Estrella Nina zela. Eskerrik asko. Eta ondoren bi pieza jarraian. Piezoik ba nola esaten da erderaz han dormido el sueño de los justos jondeneko 100 urtetan. Zergatik esate dut hau? Ba bueno, hor atxa, bonito, aitu zen nolaz bat Oiartzunen izan dutako txistulaian historia biltzen, eta udaletxea joan, eta hango ba, arxibotan arakatzen, eta bar. Eta, bueno, hor, sorpresa izan duzen, ba, 19. mende bukaeran, 20. mende hasieran txistulaiak izan duzin familia, oandikane, goikoetxea tarrak, Oiartzunen oso izauna, haien ordezkari bat Arkaitz Goikoetxea da, bertsolaitan da punta-puntan da bilena, baina bertsolaia ez da txistulaia. Bueno, ba, kontua da bintzat, haik zituztela partitura pila bat bere Atxona Xebero eta Juan Marinak. Izan duzila, 19. mende bukaera eta 20. mende hasieran Oiartzunek eukiz zituen txistulai ofizialak, alegia funtzionaiuk. Eta, karo, gerrakin, ba bueno, gauz badakizute, ba sem beste gauz bezala, hor moztu intzen, eten batean zen, eta guan dela gutxi arte, ba partituroik ez txugu. Eskerrik asko. Ba partituroi ez txugu.
etxugu izautu. Bueno, ba, joko duguna izango da Vals Fandango bat. Aioeneko. Aio. Semia. Izautzen den semia. Bueno, eta, bueno, esan bezala Vals Fandango bat, eta gio kontradantza eta harinarin bat. Orduan, atzeatu gatzen egun urte weburuan, eta oihartzungo kalin, keilikupin, ba, piezo jotzen zin, gara jartan. Eskerrik asko. Bueno, ba, beste batzun hartin, oike dantzatzen zin. Oihartzunen. Eta guan berriz, hongo ga, esantzagun txistularitzan alor, nekazarian munduko alorroi, hobetuen konserbatu den toki batea. Talegia, Baztango Bailarara, Naparroan. Eta han, bueno, Maurizio Elizalde izan da, 20. mendin, praktikamente, beak mantendutun, ba, mutil dantzan doinuk, eta dantza beak erakusten zitun, eta beak mantendutu, ez? Bere atxa eta beste txistule batzutatik jaso ondoren. Eta, bueno, joko dugu Maurizion herriko sagar dantza.
arizkun izenekin, lehen da bizi sagardantza, eta gio, bilantziko bat. Eta... Sagardantza eta bilantzikoa. Igora eta bera ebilegoa aziko egit aliozi. Pupurrin bat, inber bai jo. Esplikatu inber egiten pakoitza. Dozena batzuk. Ez, ez. Erdila, erdila. Bueno, ba, ikusten zute hemen gu txistulaiak eta betiko piezak, guetzako betiko piezak dinak, aia jotzen. Baina egila da baita ere gu... Txistutaz aparte, ba, bestelako musika alor batzu jorratu txugula, honeko txarreko, ala izan du da, eta horren isla, ekarri gaien egin egin egunea. Eta, bueno, lehen abiziko zea horren izpila izango litzake
gu mutiko azkorra ginean, Oiartzungo Madalen Soroko frontoira makinea diztorri zen talde baten doinu bat, taldea ia. Karo, gu bere zinta bat eta dena genuen. Oiasko bat ola zintzilikan zakatela, onola zen portada. Aguri markatu zigun kanta bat, eta kanta da Maria Gora. Zuin hau esatia, baina guk landu dugun mundua izan da rock and rollana. Ta taldia bat itoi zen. Eta Xenetek, bueno, hau elektrikoa bihurtu zen, da gitarra elektrika jodu urtetan. Eta Urkok batei, ja, eta nahi tokatu zin bajua jotzia. Eta inoizin behin, ba, ematen genitu nalako saio batzuk, eta lehendabiziko egin genuna, ustut, bai, 81. urtean hola izan zen. Eta izena zuen, orduan, Spielberrek atezun pelikula bat oso Jurassic Park, lehendabizikoa. Magu gure saioi deitu genion, Juergasik Bar. Eta tartin jo genuen, uan joko dugun talde baten doinua. Eta talde hau guk entzuten hasi gineaneko ja deseina zon, naiz ta uan 20 urte, 30 urte eta gero berriz sortu din. Taldea da Police eta bestia Roxanne. Hortik aurrea, ja, kantatzen hasi bergen honta ez da plana. Bueno, ba, hasi ginen guitxian rock and rolla, osabak arrizun Inglaterran egon zenin, disko bat, eta hor hasi ginen Iron Maidenen disko bat zen. Ba, markatu ado, minio ez gaizki tratatu izan zelako, baizik eta askotan haitu izan duelako. Bueno, kontua zen behintzat, gitarra kinta bajo kinta hasi ginen, gio atxan lagun bate gitarra baldortu utzi zigun, olakua, baina, bueno, iruan aia pasatzen ginen, hau berez ezkerra da, baina gitarra bat eta iruan nahi, ikasi, berri izan du eskubilak jotzen, detalia. Mio, bueno, gauza aurra zihula eta behintzat, hau hasi zen baita ere, bueno, ja, ikasi berdu zer jo gitarra gustatzen zait eta hasi zen, ba, jazeko gauza jotzen, irakasle batekin. Eta jo, itxea torri zen halako liburu bat, bueno, egitazko liburu, holako liburu bat partituraz josia, ustut, real book izena dun. Eta, jo, kanta izan pila bat, ez ezagunak gehiago, baina izan batzuke bazin. Eta, bueno, honek jotzen zula eta bar gutxistoa jotzen, eta hasi ginean gauza hibrido batzuk egiten. Eta holako bat joko dugu, aberratetzen den. Thank you.
Eskerrik asko, bai. Ba, hau izan punto ilustratua, jazekuntzat. Baina, benetan, benetan, guri gustatu zaiguna, eta markatu zaiguna, egila izan duda heavy metala. Eta gu, txistulaia bezala, izaten genituen alako konzentrazio batzu, galarde deitzen diotenak. Eta, pues, joten ginen nola, pues, Hondarra bira, Donostira, Tolosara, Andoainea ere bai, Tafallara, Iruñara, Euskal Herria rekorritu ditugu txistulei esker. Ta, bueno, beste musika batzu eskerre bai. Eta alako ta joten ginen, gio Bazkalondoren izaten zen alako pues, momento bat, ba, bueno, bakoitza gaia joten zen, bere belaunakin eta gu joten ginen guriakin. Eta beti bukatzen genuen, uan joko dugun pieza hau jotzen, aber asmatzen zuten, uan berriz modan jarri da. Tu telefonun gatiko. Bueno, hoy jotzen genuen neurko, buru aurrea eta atzea, eh? Orduan bazo, ze astindua, ja ez? Batzu galduta ez digortu. Bueno, ba jarraituko dugu zegin igual uzatzen egin jomari, zik ze horretan bizi gane. Beste dugu, buen dela ordu erdi bat amar minutu eman dizkigu. Bueno, orduan... Bueno, joko dugu polka bat adanta eba izena duna, oso politia, eta txistulaian virtuosi dadia erakusteko. Bueno, ya berandu da, eh? Ta ya bukatzen hasi berko dugu, ez? Bai, ez? Beste pare bat. Vale. Bueno, justo hemen uxe, idatzi dauzkenak, bat eta bestia. Fandango ta harinarin bat, joko dugu, hala. Fandangua, Eduardo Gorosarrik sortutakoa,
eta estrenatu zen Txistulaien elkartia 1927an sortu zenin Arrateko kanpatan Eibarren. Eta bigarrena berriz Estellan sortutako apaiza batek sortua Aita Hilario Olazaren eta izena du Arraxa. Bai, to. Eskerrik asko. Gio, kopa hue kontura. Ezurra zen. Diru kintorri hau zuzten. Bueno, ba, bueno, eskerrik asko, guan bai azken egoen godugu, jota bat ingo dugu. Erdi suelto, erdi agarratua. Ba, izu. Denei eman bertzaio. Eta, bueno, ba, koplan txalukin lagundu zazute. Bai? Me kaguen lau denok boi, da pixka txalukin lau ondu bitzat. Ba, eskerrik asko denai, eta afaltzea gatzen zaztenai, egongo ga, eta gainekui eskerrik asko, eta hurrengo arte.